Gurekin da Pello Txandiano EH Bilduko legebiltzarkidea eta oposizioaren burua, egunon. Egunon. Nolako balantzea egingo zenuke urte honetaz? Bueno, gobernu berri baten, legegintzaldi haren lehen urte politikoa izan da. Eta nik uste dut gobernu honek adierazi duela, edo agertu duela diskurso berri bat aurrekoarekiko, eta eten bat ere esango nuke. Inkluso aspektu batzutan osoko zuzenketa bat ere egin duela, gutxienez diskursiboki hori nik uste dute evidentea dela. Segurazki beraiek ere kontziente zirelako, aurreko gobernuaren partetik jaso zuten oinordeko etzan nahiko ahula edo nahiko pobrea zela, eta beraz behar zela egokitzapen bat edo aldaketa bat. Hauteskunde emaitzek ere nik uste dut hori agertu zutela, eta hortaz kostinte izan direla, eta badirela. Urte bete pasada, eta esango nuke, diskurso aldaketa hori ez dela oraindik ere gauzatzen herri honek behar duen erreakzioaren tamainako politika publikotan. Hor ere azkeneko helduta ere euskara gaurkotasunera heldu da. Atzo zehazki Imanol Pradares lehendakariak ere jauzia iragarri zuen 2027rako euskara bizi berritzeko kongresu batekin. Nola ikusten duzu ekimen hau? Lehenengo esango nuke, eta ez soilik hontan, euskararen bizi berritze prozesuan, beste hainbat arlotan ere, badaukagula sensazio azkenengo urte luzetan eta euskalgintzak berak erabili du metafora rotonda baten gabiltzala, biribilgune baten bueltaka ote gabiltzan, Eta lehengoko inpresioa bada, beste 2 urte, oinarri eta printzipio batzuen inguruan, hitz egiten hasi eta prozesu bat egiteko. Ez ote den, hau biribilgune horri beste 2 buelta emateko autua, Zentzuetan uste dut, behar dugula, herri honek behar duela rotondatik atera. Eta kasu batzutan irterak nahiko seinalatuta daudela. Kasu honetan esango nuke, badagoela konsensu bat sektore askotan, eta gainera esango nuke konsensu hori nahiko transversala dela, ez horiek euskalgintzako betiko eragien partetik baizik, jende gehiagoren partetik ere, non gauden, euskalduntze prozesua non dagoen, soziolinguistika ona dago, mai gainean, planteatzeko hain zuzen ere behar dugula jauzi bat. Baina jauzi horrek ezin duela itxaron beste 2 urtez. Eta badauzkagula oinarriak eta zumeak ariketa basaiatzeko. Hizkuntza politika berri baten inguruko adostasun soziopolitikoa basaiatzeko. Eta ezin dugu pasatu beste 2 urte, ez hontan ez beste hainbat aspektutan. Oinarri eta printzipioen inguruan prozesu nolabait lauso bat planteatuz. Hori lehenengo gauza esango nukeena. Bigarren, uste dut, agenda, datozen 2 urtetako agenda, kasu honetan nahiko markatua dagoela, eta hortan ere badagoela adostasun. Nik uste dut 3 pausu daudela. Lehena da, badago oldarraldi judizial bat, gure araubidea ari dira aldatzen epaitegietatik, eta araubide hau gainera oso sensiblea da, eta gure autogobernuaren oinarrezko zutabetako bada. Horrek behar du lehen erantzun bat, eta murru bat jarri horri. Eta hori nola egiten den ere badakigu. Enplegu publikoaren legearen aldaketa baten bidez egiten da. Bigarren, behar dugu hizkuntza politika berri baten inguruan, adostasun soziopolitiko bat, esan bezala, eta 3. behar dugu araubide berri bat, lege aterbe berri bat, hizkuntza politika berri horri emango diona segurtasun juridikoa. Ez da gertatu gaur egun gertatzen ari dena, baina berme egiturazkoa behar ditu. Hau da agenda, 2 urtetan, esango nuke, agenda hau burutu egin barko, edo ambizioak horrek behar duela. Ez nolabait, oinarri eta printzipioen inguruan prozesu bat egitea, bezi behar dugula kronograma bat, plangintza bat, agenda hau burutzeko, Eta hau hasi behar da, ja. Eta gure ustez, lehen urratsa hau da, enplegu publikoaren legean aldaketa hori gertatu behar da, ja. Guk proposan balandu genuen, partekatu dugu gainontzeko alderdeekin, baina baita euskalgintzako eragiekin, beste eragie batzuekin ere bai, ondoren jakin dugu, PNV eta PSE ari direla lege erreforma bat beraien artean adosten, nik uste dut badela momentua hau parlamentura eramateko. Guk gaur bertan erregistratuko dugu, enplegu publikoaren legearen aldaketa hau, PNV eta PSE baldin badaukate zerbait, adostua edo adostekotan baldin badir, eraman dezatela parlamentura, eta egin dezagun eztabaida hau parlamentuan, eta behingoz hasi gaitezen erabakiak hartzen, eta agenda hontan aurreratzen, Hori da nik uste dut tokatzen dela. Eta gaur bertan
aurreratutako enplegu publikoaren legearen eraldaketa horretan, zer nolako aldaketak jaso behar dira, zer proposatuko du EH Bilduk? Bueno, parlamentuan bertan, Josu Astiria legebiltzarkideak agertu zuen, aurkeztu zuen lege aldaketa honen funtsa zein den. Eta beraz, bueno, hor badago planteamentua landuta, juridikoki ondo oinarrituta, ez dena gainera beste munduko jauzi bat, hau da, Galizian, Katalunian, Valentzian, hor gaude enplegu publikoaren legeari dagokionez. Hizkuntza eskakizunak horrela daude nolabait jasota enplegu publikoaren legean, ez? Beraz, aigaena planteatzen da, gutxieneko berme bat, hizkuntza eskakizunek izan dezaten, lege babes bat, eta ez da gertatu momentu honetan gertatzen ari dira. Epaitegiak ari dira gure araubidea aldatzen, legea aldatzen ari dira, ez? Legegintzan ari dira epaitegietatik, eta hori ezin onartuzkoa, nik uste dut hor badagoela konsensu transversala, ez? Hori da pixkat planteatzen dena, horren konkrezio juridikoak ere badauzkagu, eta ja lege proposamen baten terminotan registratuko du gaur bertan, eta esandakoa, hau bera, aurkeztu diegu, alderdiei, badaukate informazio guztia, eskatu izan zaigu itxaroteko, pasada, itxaronaldi hori, eta uste du ja, badela momentua, urtebete pasada, legintzaldia abiatu zenetik, hemen urratsak etorri behar dira, bata bestean atzetik, denboraz, gauzak ondo eginda, konsensuak landuz, eta kasu honetan, uste dugu parlamentua dela, zuzen ere, eztabaida politiko ordenatu bat, eta behar den moduko bat egiteko lekua, ez? Baita ere gai honen inguruan. Aipatu duzu, epaileak ari direla eragiten egungo legedian, zer faktorek egin dezake hori etetea? Esandakoa, ez? Enplegu publikoaren legeak, lege horren erreformak, eman diezaguke blindaje maila bat. Lehen nolabait murru bat jaso dezake, ez? Hori da honekin saiatuko garena, ez? Egiten. Baina ez da aski izango, inolaz ere. Gainera, behar dugun hizkuntza politika berrian, hain zuzen ere, jauzi bat behar dugu. Jauzi bat, hainbat esparrutan, ez? Lan munduan, administrazioan, aisialdian, komunikazio sisteman, hezkuntzan, eta bar. Beraz, hizkuntza politika berri horrek, jauzi bat ekarriko badu, hainbat ataletan, beharko du bestelako lege aterbe bat, ez? Bestelako lege babes bat, zalantzari gabe, enplegu publikoaren legearen erreforma honek emango ez diguna. Honek egiten diguna hizkuntza eskakizunen inguruan, orain arte egon diren estandarrak, nolabait, bermatzeko behar dugun lehen lege babesa. Hori da bilatzen duguna orain. Epaitegiek desegin duten hori, horren aurrean jardezagun lehen murru bat, orain arte egon diren konsensu soziolinguistikoak, Gernikako estatutuaren euskararen legeak, ez, ematen dizkigun oinarri legal hoien gainean eraiki diren konsensu hoiek bermatu ditzagun legez. Hori da orain bilatzen duguna, baina ondoren haratago joan beharko gara. Aurtengo urtea, euskararen urtea ez ezik akaso esan daiteke ere industriaren urtea izan dela, EH Bilduk ere horretarako pleno monografikoa izan berri zuen, iraganden astean, eta proposamenak ere, mai gainean dauden olako 14 proposamen zehaztu dituzue. Bueno, esango nuke, lehenik eta behin esango nuke pleno monografiko hori esperientzia positiboa izan dela guretzat, eta esango nuke nahiko poso positibo utzi duela legebiltzarrean, gainontzeko alderditako eragileekin eta hontaz ondoren, plenan ondoren, hitzegin ondoren. Lehen esperientzia nirea personala, urtebete dara parlamentuaz gehiago, non egon den dialektika parlamentario bat. Normalean parlamentuaren dinamika oso zurruna da, eta horrez dago apenas dialektika parlamentario hori. Uste dut egin dugula etorkizunari buruzko eztabaida bat, gai baten, sektore baten, industria, politika ekonomikoa, importantea, zalantzari gabe, eta gondela hartu eman bat, kontraste bat, iritzi eta posizio ezberdinena, emankorra eta zeharo positiboa, hori lehenik eta behin. Gobernuak uste dut bihar bertan aurkeztuko duela industria plan bat, guri aurkeztu zaigu horren resumen edo ejekutiboa, eta uste dugu honekin egiten dugula nolai planteatu bizio alternatibo bat. Urte, hilabete batzutan amatzagu, ontaz ondo lantzen, eta hainbat eragile sozial-ekonomikorekin hartu emanetan, eta uste dugu planteatzen dugula bizio alternatibo bat, 3 atal nagusitan. Batetik, uste dugu industria politika bate behar duela herri ikuspegi sendo bat, eta horrek esan nahi du bi gauza, bat, ez dela aski helburu lausoak definitzarekin, baizik misioak edo zehaztu behar diela.
industria politika bate, politika ekonomiko bate behar du definitu garaiko erronkak, ez? Eta hor behar da zehaztasun maila handi bat. Eta ondoren identifikatu behar dira proiektu estrategikoak helburu zehatzen nolabait zerbitzura gongo dinak. Eta bi, behar dugu publiko-pribatu harremana birkontzeptualizatu edo birdefinitu. Horrek esan nahi du sektore publikoak orientatu egin behar duela transformazioa, eta bi, esan nahi du arriskuak partekatu behar ditugula, baina irabaziak ere bai. Ez? Eta bai, logika neoliberalak ja atzean utzi behar ditugula erabat. Bigarren atal batean, uste dugu gaitasun publikoak irabazi behar ditugula. Inteligentzia instituzionala behar dugu, eta galdu egin dugu azkenengo urteetan. Signifikatiboa da aholkularitza enpresa batek diseinatu behar izatea industria plan bat, eta urtebete behar izatea horretarako. Ez? Gure ezagutza sisteman, ikerketa berrikuntza sisteman behar du gobernantza berri bat, badauzkagu ja identifikatuta utxune batzuk, adibidez, ikerketaren transferentzia enpresetara hor badago utxune bat, oro har daukagu sistema kompleju bat, eskatzen duena gobernantza berri bat, eta lerrokatu gure sistema osoa, hain zuzen ere, herri erronka horien zerbitzura. Bestelako gaitasun publiko batzuk ere behar ditu, adibidez, lanbiden, jende asko etorriko da kanpotik, laneratzea bada faktore gako bat, kohesio soziala, inklusioa erekitzeko, eta behar ditu beste gaitasun publiko batzuk horretarako. Eta gero, hirugarren atal batean, pentsatu behar dugu zeintzu dien sektore estrategikoak 21. mendeko ekonomian. Eta ze azpigitura estrategiko behar ditugun, non sektore publikoak izango duen posizio fuerte bat. Eta hor, batzuk identifikatu ditugu. Energian sorkuntza, komerzializazioa, zalantzari gabe, transformazio baten gaude, sistema energetikoarena, sektore teknologikoa, gaitasun konputazionala, oso lotu adimen artifizialaren garapenarekin. Azpigitura horien gainean behar dugu, nolabait sektore publikoa behar du posizio fuerte bat. Sistema finantzarioan, baita ere etxebizitza parke publikoan, etxebizitza parke publiko bat izango da, baita ere azpigitura estrategiko bat, baita ere ikuspegi ekonomikotik eta bar, ez? Bueno, uste dut, egin dugula lan potente bat, gure muga guztiekin, oposizioan gaude eta gure baliabideak dira direnak, baina uste du egin dugula ekarpen positibo bat, gobernuak hartu behar duela gure ustez aukera bezala. Hobetzeko bere gobernu jarduna, eta kasu honetan planteatu duen industria plan hori ere, errebisatzeko, ikusteko, gehitzeko gauzak, eta nik uste dut gauza interesanteak daudela gure proposamenean. Hain zuzen, industriaren baitan, berriki atzo bertan berretsi zen, Nafarroan BSH enpresa itxi egingo zela, adibide bat, deslokalizazioare salatu dute. Zentzu horretan, administrazioak nolako rola izan beharko luke? Interbentzio joerak sustatu beharko lituzke? Bueno, hemen egon zen eztabaida politiko bat, ez? Polita izan zen, kasuntan Markel Olano eta nire artean. Eta, bueno, hemen beti gara pixkat esklabu kontzeptuak nola interpretatze ditugun, ez? Karga asko daukaten kontzeptua dira, interbentzioa, regulazioa da beste, eta bi askotan badaukagu jora aurreritziekin, ez? Sartzeko eztabaidan batzuk eta besteok, dut nire burua hortik salbuesten. Baina eztabaida interesantea da. Guk uste dugu konstatatu dela neoliberalismoaren paradigma ekonomiko bezala frakasua, hori evidentea da, hori ze izan da, funtsean, desregulazio erabatekoa, sektore publikoa ez du esku hartzen, eta merkatua autorregulatzen da, hori mito bada, eta demostratu da hori ez dela ia. Beraz, interbentzio bat egon behar da. Gero badago beste enfoke bat, ez? Interbentzioa beti dago. Hau da, sektore publikoa interbentzioa gaitzesten denean ere, ari da bestelako interbentzio mota bat hobesten, ez? Beraz, interbentzioa beti dago, kontua da, interbentzio hori nork egiten duen eta zeren zerbitzurako den. Interbentzioa egin behar du, herri ordezkaritza daukaten erakunde egin behar dute, ekonomian, eta zeren zerbitzura gehiengoen interesen edo interes publikoaren zerbitzura. Zer da interbentzioa? Nik esan nuke funtsean, laburbilduz dela, sektore publikoak orientatu egin behar du transformazioa, kasu honetan berrindustrializazioa, eraldaketa teknologiko eta bar, herri erronken edo misioen zerbitzura. Harreman publiko pribatuan partekatu behar dira arriskuak baina baita irabaziak ere, eta hortarako interbentzio bat egon behar da. Nik uste dut hor dagoela, esparru bat non elkar topatu gaitezken. Gero, beti ongo dira posizio ezberdinak, baina nik uste dut konstatatzen badugu orain arteko paradigma ekonomikoa frakasatu duela eta merkatuak soilik ez diela
garaiko erronkei aurre egingo, aldaketa klimatikoa berriz ere etxebitza larrialdia eta bar eta bar. Hor badagoela esparrua non tradizio politiko ezberdinok nolabait elkartu gaitezken, naiz eta gero izango ditugun diferentziak ere. Orientazioari dagokionez ere aipatu zenuen herri ordezkaritzak izan behar duela lidergoa, ez interes korporatiboa defendatzen duten lobiek. Nabaritzen duzu egunerokotasunan edo talakoaren gobernuaren politiketan lobby hauen eragina? Bueno, bat adibidea aipatu nuen, ez? Nola Repsoleko CEO-ak gutun bat idatzi zuen Espainiako komunikabide nagusitan, eta segituan, joan ziren hainbat, alderdi politiko kongresura energetiken grabamena bertan bera usteko eskatuz, ez? Hor, nabarmena izan zen, injerentzia bat, kasu honetan, interes korporatiboak defendatzen dituen persona baten eskutik, eta nola horrek baldintzatu zuen, kasu honetan, politika energetikoa. Ez da hori bakarrik, más teknologia y menos ideologia. Hor badago planteamendu ideologiko bat, diskurso bat, eta horrek markatzen du baita ere gobernuaren pentsamentua eta politika energetikoa. Jauregi sailburuak reproduzitu ditu hitz horiek tekstualki, ez? Más tecnología y menos ideología, ez? Beraz, nabarmena da, badagoela lobia daude, botera harremana daude, eske kontrakoa pentsatzea da, ez da paradisu kristau bat irudikatzea, ez? Munduan, halakorik ez dago, botera harremana daude, denok ez gaude posizio berean, hau esatea, uste dut, ez da, Fernandoen egia dela, ez, denok gara hortaz kostiente, beraz, politika hain zuzen hori da, boterea harreman horiek nola kudeatzen diren, alik eta ikuspegi demokratiko batetik, eta gehiengoen zerbitzura, ez, hori da hain zuzen ere, parlamentuan besteak beste egiten dugunarik, eta beraz, neurri baten uste dut, esan da dagoela, noski lobia daudela, eta eragite dutela, zalantzari gabe. Horrezakik, kontzeptu hori bera helduta, teknologia gehiago eta ideologia gutxiago, baina eramanez ere, aipatu duzuk, industria planarena kontsultara batek, urte beteko epean egin behar dula, baina aipatu genezake kultur sistemaren legea Madrilgo bulego bati esleitu zaiola, edota aipatu zela, lanbidarteko gutxieneko soldataren bueltan, horren bueltan ere hausnartzeko ere, lan sailak aipatu zuen, sailan behar beste baliabide ere ez zutela horretarako, eta hori bera azpi kontratatu behartzela, ez dakit, joera honek mesfidantza eragiten du, azken finean hor, borondate politikoak, pertsona bat hauteskundetara aurkezten denean, bere ideologiaren baitan politika egiteko, baina azkenan azpi kontratatu ere egiten da hori? Ni hemen aspektu asko pixka jorratu daitezke, baina ni bati ematen diot importantzia. Besteak beste, nik uste demostratzen du lehen esan dago hori, ez? Inteligentzia instituzionala galdu dugula. Ni deigarria egiten zait sprint, edo bestelako erakunde batzutan, zientzia teknologia sarean. Begira daukagula erakundetze densidade handi bat, eta konplejoa dena, berkak, zikak, zentro teknologikoak. Sekulako sarea dago hor, gobernuak izan beharko luke gaitasuna, talde interdisziplinar bat osatu, eta hortik industria plan bat idazteko. Gehiago, 40 urte daramatzatenean bi alderdiek modu batera bestera erakunde hauek gobernatzen, ez? Oso deigarria da. Zer dagoen atzean, ze faktore bultzatzen duen industria politika bat subkontratatzera, bat ustu badela, galdu dugula, gaitasun, zergaitik galdu dugu, beste ezerabiltzearen ondorioz. Orain arte egon den maxima izan da, soltxagaren ura, la mejor política industrial es la que no se hace, ez? Arantxa Tapiak behin eta berriz esan zuen, eta azpimarra egiten zuen hontan, ez? Euskaltelen kasuan tekstualki esan zuen. Ez gara herrialde komunista bat, eta ondorioz, Eusko Jaurlaritzak ez du Euskaltelen parte hartu behar jabetzan, ez? Orain, paradigma aldaketa baten aurrean gaude, baita ere mundu ekonomikotik eta halako politika defendatu dituztenen partetik esaten ari da sektore publikoak bai egin behar duela nolabaiteko interbentzio bat, parte hartu behar duela, ez? Kontua zenbateraino, ez da soilik akonpainatzea sektore pribatua, baina parte hartze importante bat izan behar duela, eta nik uste dut iristen gara momentu hontara gaitasun instituzional gutxirekin, muskula gutxirekin,
gaitasun historian gutxirekin, eta ondorioz, jo behar dugu, aholkularitza kontratatzera, plan industria bat idazteko, inbertsio plan bat idazteko, edo kultur sistemaren lege bat osatzeko, ez beste. Duela hilabete batzuk bolo-bolo hitz egiten ibili ginen talgo enpresaz eta bertan Siden horrek izango zuen parte hartzeaz, propioki maiatzak 15 zen, erosketa burutzeko epeetako bat, ez dakit, EH Bildu nolako jarraipena egin dio, auzi honi? Bai. Jarraipena egin diogu, eta, hasieratik, ez, izan pixkat jakitun, ez, nola gertatu diren gauzak, ez. Kasu honetan, ari gara hitz egiten industria batetaz, dauzkana arazoak produzioan, baina bere bideragarritasuna frogatu dago. Dauka pedido kartera bat atozen 10 urtetarako, hori oso ezoikoa da industrian, sektore hontan hori gertatzen da, beraz hor dago industria bat bideragarria dena. Eta gainera, herri honentzat estrategikoa izan daitekena, ez? Identifikatu zen alako batean, bazegoela inbertsio funts bat bere atzetik, eta saltzeko arriskua zegoela, eta hor apustu bat egonda. Apustu hori, gure ustez, zuzena da. Beti ezingo da inbertitu modu hontan, industriak errotzeko, operazioetan, baina aukeratu behar dira etorkizuneko industriak, eta bertan errotu daitezkenak, balio erantzia sortu dezaketenak, enplegua bermatu dezaketenak, baldintza egokietan, eta bar, ez? Eta esango nuke badela kasu bat badela. Eta beraz, apustu honek zentzua daukala, eta Eusko Jaurlaritza apustu honetan parte hartzeak ere, zentzu osoa daukala. Bestalde aipatuko dugu ere etxebizitza, aldaketak adostu dituzte EAJ zein PSE Euskadiko Ezkerrak, eta besteak beste, babestutako etxebizitzaren 65%tik 60%ra jaitsiko da, EH Bildu proposamen hau kritikatu du, ez dakit, zergaitik ez da baliagarri hau. Sartua aurretik, eztabaidatzea zeintzu diren behar ditugun etxebizitza politikak, etxebizitza larrialdiari aurre egiteko, lege proposamenaren plantamentua bera, iruditzen zaigu dela oso kritikagarria. Sailburuak berak esan du, eta hola justifikatu du lege proposamen hau, promotore pribatuak, ari zezkiela, presio egiten. Esanaz, rentabilidadeak promozioetan ez diela espero dituztenak, edo are ez diela rentableak egun promozioak. Baina ez dago datu bat mai gainean. Galdera zeintzu diren rentabilidadeak. Eta hor, sailburuak, hala justifikatzen badu, ekimen legei bat, jarri behar dituena da mai gainean datu kontrastagarriak, datu auditableak. Gardentasuna egon marko da. Eta ez du halakorik egiten. Hariko gara, legislatzen, sektore pribatuaren mesedetan, sektore pribatuak esaten duelako egun promozioak ez diela rentableak. Jar daitezela datuak eta egin dadila gartasun ariketa bat hasteko eta behin. Bigarren, ez dakiz zeintzu dien gaur egun rentabilidadeak. Dakiguna da, azkenengo urte luzetan hamarkadetan rentabilidadeak izan dira 2 digitotakoak. Eta orduan, inor ez da atera esan eta izuek, hemen legislatu behar dugu, rentabilidadeak ez dira onargarriak. Eta arrazoizko edozein parametrotatik kanpo daude. Holakorik ez da inoiz esan. Orain arte ez da legislatu sektore pribatuen errealitatearen arabera. Orain bai. Ez da bat ere, hirugarren, ze berme daukagu, baldin eta reforma egiten bat, estandarrak 75-etik 75-era jaisten badira, sektore pribatuak presioa egitari gutxik dionaera. Hau da, 3 urte barru, baldin badatoz esaten, aizuek, errentabilidad jarraitzen dute izaten esperotakoen azpikoak, eta eskatzea izuegu 75-etik 55-era jaistea estandarrak, horan zer egingo dugu? Beste lege reforma bat? Planteamentuak ez dauka zentzurik, ezin daiteke legislatu modu hortan. Ari gara egiten politika bat, sektore pribatuaren menpekoa dena. Hori esan da. Honek badauka alternatiba bat, alternatiba da egitea lurre reserva estrategikoa, eta egitea PTS bat ordenatuko duen etxebizitza publikoaren garapena, eta 3, osatzea fondo bat, funts bat, sozial bat, etxebizitza publikoen promoziorako. Eta hortarako gaitasun finantzieroak badaude herri honetan. Gobernuak jarri beharko ditu batzuk, eta hortan zorpetzeak zentzu osoa dauka, eta gero badaude interes sozialiko erakundeak, sektore finantziarean, halako inbertsioetan parte hartu dezaketenak, adibidez, industrian sektorean, baina askoz modu erosoagoan. Segun dagoen eskariarekin, inbertitzea etxebizitza publikoen promozioan, nahiko inbertsio segurua da. Beraz, honek badauka alternatiba bat. Alternatiba da, sektore pribatuaren menpeko azten etxebizitza politika bat. Egin dezagun hori, ez?
Eta bukatzeko, Mhm. gu, pixkat, nahiko modu, ez da inola esan, ez? Jaso dugu bere interpelazioa gurekiko, ez? Berandu iristen ari garenarena, eta bar. Hemen, historia modernoan badago hito bat, 2015ko etxebizitza legea da, Euskal Etxebizitza legea da. Bertan, onartzen da etxebizitza eskubide subjektibo ezala, eta egiten da alokairuzko etxebizitza publikoen aldeko apustu bat. 10 urte pasa dira, 10 urte beteko dira, uste dut datozen egunetan, lege hori ez da garatu, 10 urte hauetan, ez da lur erreserba estrategikorik egin, ez da PTS bat egin, ez da konpromiso horiek agertu diren momentu ezberdinetan, eta ez da orain planteatzen den funts hori osatu. Beraz, gobernuak ez du bere lan egin, ez du etxebizitza politika hori egin, eta orain, etxebizitza larrialdean aurkitzen garelarik, planteatzen ari garena da, sektore pribatuaren ustezko interesen arabera egiten edo planteatzen etxebizitza larrialdiaren soluzioa. Eta hau ez da bidea inondik inora. Nabarmendu duzu 3.000 milioi euro mugiaraziko lituzken funts hori. Jakin nahi dugu, ea nolakoa izango litzateke funtzionamendu, administrazioak dirua jartzen du, gero zeintzuk dira hurrengo pausoak herritarrak etxea izan arte. Bueno, hemen badaukagu Visesa deitzen den erakunde publiko bat, promotore publiko bat, Alokabide deitzen den beste egitura bat alokairu publikoa gestionatzeko. Beraz, badaukagu egitura publiko bat, alako etxebizitza publikoen promozioa egin izateko eta alokairuak kudeatu izateko. Hori badaukagu. Horre behar du kapital ampliazio bat. Hortarako, pentsatu behar da, iturria zeintzuk izan daitezkean, ez? Bueno, zorpetza bada bat. Hau da, zorpetzeko gaitasuna daukagu eta margena daukagu, baliatu dezagun modu estrategikoan, ez? Non inbertitu daiteke zorra momentu enten. Hau izango nukeola simple esan da, industrian, zalantzari gabe, gure ekonomiaren motorra da, eta industriak erronka izugarria dauzka, berrindustrializazio prozesu bat gertatu beharko da, beraz, hor inbertitzak zentzu guztia dauka, eta daukagu etxebizitza larrialdi bat, dena arazo sozial eta ekonomiko bat, sekulako ondoria dauzkana, eta nolabait hor eusten ari da kontratu soziala, ez? Neurri handi batean, beraz, zentzu guztia dauka, hor ere inbertitzeak zorrak, zorretik lortze ditugun baliabide finantziarioak, ez? Parte bada zorra. Eta hortarako, orain lege proiektu bat onartu dugu zorpetzeko 1.000 milioi euro, beste horren beste egin dezagu, beste lege proiektu batekin epela gurrean. Eta ondoren, guk aipatzen genituen bi erakunde finantziario bat, EPSV-ak, badaukate, hor aurrezki badago, eta hori inbertitu daiteke, etxebizitza publikoen promozioan, eta bi, fundazio bankarioak. Fundazio bankarioa daude obra soziala egiteko. Osea, bankarizazio prozesua gertatu zenan, gehitu zitzaigun sistema da Kutxabank, eta Kutxabank da banku bat, eta negozio bankarioa dauka, rentablea dena, bere dividenduen zati bat banatzen dizkie fundazio bankarioei, ondoren hauek obra soziala egin dezaten. Ez berriro aktibidade finantziero edo bankario bat, baizik obra soziala egin dezaten. Bueno, ze obra sozial hobeagorik, aurki daite momentu honetan, etxebizitza publikoen promozioan inbertitzea baino, ez? Gure ustez. Beraz, hor badago aukera bat, eta zenbakiak oso manejablea dira. Guk atera ditugu zenbakiak, eta detaiak badauzkagu. Partekatu du gainontzeko alderdiekin ere. Eta hurrengo hilabetean izango du ontarako aukera. Baina zenbakiak oso manejableak dira. Hau da, herri honen zati hontan, gaitasun finantziera daude, etxebizitza larrialdiari, erantzun egiturazko bat emateko 10 urtetan etxebizitza publikoen promozioaren bidez. Hori horrela da. Beraz, badauzkagu gaitasun administratiboak, legalak, instituzionalak eta finantziarioak. Beraz, ez dago aitzakiarik egiteko planteatzen ari diren hau, sektore pribatuaren menpekoa izango den etxebizitza politika bat. Ez? Badago alternatiba bat horretarako. Eta azkenik ere jakineko genuke ikasturtean, hasieran aipatu zen, urte honetan diskrezioz, landuko zela estatus berriaren afera, kurtsoa amaitzen ari dela, ezagite, elementu hau, aipagai hau, ze puntutan dago? Hartu emana, ez dut ezer berririk esango, hartu emanak badaude, denbora direnak, 2 urtez gehienez luzatuko da aukera lehio hau, baina ez dezagun deskartatu hauteskunden aurrerapen bat. Beraz, erlojuaren kontra ari gara, aukera lehio hau probestu egin behar da, ondoren zer etor daitekeen, eskenatoki probableena zein den badakigu, beraz, aspaldi esana dugu guztiok ere,
aukera lehio probestu egin bezala. Legegintzaldi hau hasi, baino lehenago ere, urtebete lehenago esaten zen, agian, Sánchez presidentean bigarren legegintzaldi bat, zatekeela momentua eztabaida fase resolutiboera eramateko. Ba hor gaude. Eta orain, aprobetxatu egin behar da momentua. Hemen esan gut, hasieran hizkuntza politikarekin esan dudan gauza berdina. Rotonda baten, daramago, ez dakizen bat, hamarkada bueltaka, gutxienik Ibarretxe lehendakariaren lehenago ere, baina urrunago ez joateagatik, estatutu berriaren planteamentutik, ez? 20 urte pasa dira. Lan asko eginda, konpromiso asko hartu dira hauteskunde zita ezberdinetan estatus politiko berri bat ja fase resolutibora eramateko. Bueno, hau da momentua, eta aprobetxatu egin behar da. 2 urte dauzkagu aurretik, eta 2 urte honetan aurrerapauso kualitatiboak eman behar dira, eta saiatu behar gara, gauza batzuk igual ez dira gure esku egongo, baina eztabaida hau fase resolutibora eramaten. Badi, izango bera gertatzen denaz, Peio Etxandino EH Bilduko bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Eskerrik asko, goizenetan gure izategatik. Ni esker zuei.